Aste honetan Kueiarren jolaste deu, Segovian, da, astebeteko deskansokin goaz. Aurreko partio irabazi genuen da gutzako irabaztea obligatorioa da, hor goran segi nahi badeu eta lehenengo postuangatik burrukatu nahi badeu. Eta hauek ja tabla erdin dihoazte, behaiek inongo presioik gabe jolasteu eta etxen nahiko arazo emantzizkiguen, nahiz eta resultadoak nahiko errez irabazi genuela ematezun. Partiun zati handi baten galtzen jun ginen, da bakigu area jun da arazo desente emango izkiguela. Eta gogo horrekin goaz, partio hau irabazteko, haber kontrariotan enfrentamentu zuzenak badaude, eta haber hortze gertatzen, da gu goaz pentsatzen partio hau irabazi behar dela, eta haber gero resultadoak favorezitzen guen, da esperantza horrekin goaz.